Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Eta korrika hasi Ibilarika 5 kilometro Ni neurtuko ditut kronometro Idolari irainak Sano bizi Bat, bi, hiru, lau eta bost Nirrikak eta bost Bost, lau, hirurogeita bat Txiribiton parra Hemen geldik, peto, lasterka korrika baino beto Futin edo hori egiten, adi Bat, bi, hiru, lau eta bost Nirrikak eta bost Bost, lau, hirurogeita bat Txiribikon parra Bat, bi, Kaixo, inurri itxusiak, geltokiko hartz inurri jalea etorri da. Ñam, ñam, ñam. Non daude hiru payaso panparroi horiek, Non sartu dira? Irentzi egingo ditut. Txirri-mirri eta txiribiton, ez dira zuen ipurdi azpian eskutatuta egongo, ez da? Ze pena, zuen ipurdi azpian eskutatuta egongo balira, kakauzai hartuko lukete, eta orduan nire kuadrillakoak izango lirakteke, eta deno batera oiukatuko genuke, gora kakauzai! Eta gora musika! Txotxolo horriek harrapatzen ditudanean, espundik batean bidaliko ditut kukua planetara. Eta zuek ere, deskuidatzen bazarete, ostikoka bidaliko zaituztet kukua galaxiara, Atenea galaxiara! Orain, memeloiek harrapatu behar ditut, eta gero, zuen bila etorriko naiz, inurri itxusiak, eta irentzi egingo zaituztet. Gora kakuzai! Kaixo! Aupa, lagunok! Arratsaldeon, Iruña! Gora, San Fermin! Gora! Ia, ezazezu bazkaldu indarrakin, Gora, San Fermin! Gora! Hoi da, azkenean, trikitraka,
Paikitron gure trena iritsi da Nafarroara ere. Eta geltoki zoro honetara gerturatu zareten guztiok momentu liluragarria gozatuko dituzue gurekin. Astoa ikusi nuen betaurrekoekin. Pepillo, favorez, desafinatzen ari zara? Astoa ikusi nuen betaurrekoekin, buruan kapela eta gabardinarekin. Pepillo, ikusi ez, astoa entzun egiten du nik, entzun. Eta arrantzaka dabil gainera, Neskatila, maratila, alkatxofa eta papila. Ez daukazu ideiarik ere. Jakin barko zenuke, milaka autografo banatu ditu dala nere jarraitzaileen artean. Zure jarraitzaileak eta zeintzu dira bat, trenean igotzen diren bidaiariak? Makinista bihurta horretik, abeslari famatu izan nintzen. Ikusi mendizaleak, baso eta zera. Pepillo, famatu izango zinen, baina oso gaizki kantatzen dezulako motel. Ehundaka kontzertu eskaini dituen Europa eta Afrikako hiribu guztiak bisitatuz. Jendeak izugarri maiten ninduen. Behin eta berriro jukatzen zuten, Pepillo, Pepillo, Pepillo eta Killo. Ja, eta sariren bat irabaziko zenuen gainera, ezta? Bai, behin, Tolosan, abes batzen lehiak eta irabazi nuen neuk bakarrik. Epaimaikoek otxote bandintzela pentsatu zuten. Ikaragarria, bai, mundiala. Bai, ez da. Tira, beste erakustaldi bat egingo dut. Zer nahi duzue kantatzea? Pepillo, lehengo alardearekin nahiko izan dugu, Ez du inportik, errepertorio zabala daukat. Ea, aukeratu abesti Eztarri bat. aldatuko duzula. Tontakeriak, morrosko hauek hori eta gehiago merezi dute. Pepillo, publikoari berdintzaio zure saioa gerorak ustea, ezta? Kantatu egingo dut, eta punto. Zer iruditzen zaizue nere ahots gozo eta eztiarekin liluratzen bazaituztet? Elurra teiatuan kantatuko dut? Elurra teiatuan, zakua lepuan, ibili beharko dugu aurtengo neguan. Elurra teiatuan, zakua lepuan. Mitxurakana iritsi da, xurrumpilo kaotikoa! Pepillo, kurtsadura akustikoak ere ondorio latzak izan ditzake, kontxo! Zer? Ez dizut ulertzen. Ez duala ezer ulertzen. Honela kantatzen jarraitzen baduk Euskal Herri guztia hankaz gora utziko duala, kontxo! Jo, Pilas, Pepillo! Ire, oilarra hotz megafonik horrekin, Gerbaxoren trompa puskatu egin didak. Eustakioren trompa izango da, Mirri. Igual zeinei Gerbaxo Eustakio edo Nikasio. Baina trompa nirea da, eta tximonek apurtu egin dit. Nire kantuak ez dio inori kalterik egiten. Ez diola inori kanturik egiten? Ara, begira aurren aurpegiak, begira. Danak zorabiatuta utzi dituk, loseko. Pepillo, txiribitonek arrazoi du, eureko beto abesten dute. Hori ikusteko dago. Txantxibiri gabiltzania delorrioko kalia. Segi kanpoa. Ja, kanpora, Pepillo, isildu. Segituen erakutsiko ziogu, buru handi horri, zer den tajus kantatzea. Bai, eta gainera, gure kanturik ezagunen eskainiko diogu Pepillori, Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Txinina zue txirri, jakin txuta hon, besteak mirri eta txiribiton.
Shanti, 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 chiribitero. Shanti, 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 chiribiton. Ondain zuzazue nire izena, nire da munduko guapoena. Shanti, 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 chiribitero. Shanti, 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 chiribiton. Chimpon. Hau dugu gure txiribiton. Shanti, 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 chiribitero. Shanti, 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 chiribiton. Chimpon. Sagarra manzana, ikatza carbón. Mujer hambría ta hombre guillón. Shanti, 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 chiribitero. Shanti, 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 chiribiton. Shanti, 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 chiribitero. Shanti, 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 chiribiton. Chimpon. Abai, Kaixo berriro txampiñoi ustelak. Agertu aldira txirrimirri eta txiribiton. Ez? Oraindik ez aldira etorri. Ez? Hobe, horrela denbora gehiago izango dut nire plan maltzurra prestatzeko. Gora kakuzai eta gora rock'n'rolla! Ideia txalogarria izan dut, baina zuei ez dizuet ezer kontatuko noski. Nire plana zapusteko gaizarete demonio argelak. Harriak baino izilago ikusi nahi zaituztet. Mutu! Mutu! Iso! Zerbait gehiago entzuten badut, bai, segi zuegu egiten. Zerbait gehiago entzuten badut, antzokia ilunpean utziko dut. Ikusten, denok zaudeten nire menpe. Bai horixe, orain beste 3 kakalardo hauek sartu behar ditut nire zarean. Gora kakuzai! Esan denok nirekin batera! Gora kakuzai! Zer, Felipe zauntzeko prest? Bai ez da? Tira, Felipek honea iristeko sekulako bidaia egin du. Ta honezkero neka eginda dago. Eta, bueno... Ai, Mariasun. Felipe gozea kamorratzen dago. Bere alabiatu berdituko ikazki prestu batzuk. Pepito, lehiakideak hemen daude. Otxo. Eta zergatik ez didazuen zer esan. Ba, inoiz kasorik ez diazulako egiten, txikito. Ez da egia. Tira. Jolas dezagun, ez da? Nik pulamentu pixka bat jarri barko dut hemen bestela, ia ba. Lehenik eta behin gaurko lehiakideak ezagutuko ditugu. Lehenengo finalerdian izen abizenak... Izaskun Arriaran. Izaskun zu, nagusi zarenean ze izena duzu? Mertzerian lan egin. Ara. Aizu eta ze zaletasun dituzu? Dantza. Ze dantza? Jotak. Jota dantzatzen dituzu.
tira. Eta, bigarrena? Celia de Goñi. Celia de Goñi. Aizu, Celia, zuk ze izan nahi dezu nagusi zarenean? Albaitaria. Albaitaria, tira, lehenengo finalerdian albaitari bat eta jota dantzari bat barkatu. Eta bigarrenean? Ean hor ditugun bigarren finalerdian, nortzara morrosko? Mikel Martínez. Bai, eta zer entzun du gustatzen zaizkizula zuri? Beldurrezko filmak. Kakusairen filmak? Ez. Ez? Zer dizu bildurrik ematen kakusaik? Ezer. Eta nor dut petu urdinez? Ander Miranda. Ander Miranda, eta ze gustatzen zaizu zuri egitea, Ander? Sakean jolastu. Sakean jokatzea? Trebe altzara? Bai. Bai, bueno, ondo da. Aizu, Pepillo, ja, lau lehiakideak ezagutu ditugu. Zer iruditzen zaizu, Pelipe deitzen badugu eta denon artean askari ematen badiogu. Oso ondo, horixe bera pentsatzen ari nintzen ni. Ator, Pelipe! Iritsi da, Pelipe, eta guk lehenengo finalerdiari ekingo diogu. Azteko, Izaskunen txanda da. Gogor, Izaskune, hartu zure lekua, eta animo! Animo, Izaskun! Epa! Izaskunek beraz, 5 sartu ditu. Ikus dezagun bat Zeliak zenbat sartzen dituen. Zelia, zure txanda, ia punteria horrekin. Venga! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bi! Bost! Sei! Zazpi! Puntuak eta horrela geratu da. Izaskunek 5 sartu ditu eta Zelia berriz 8, beraz gure lehenengo finalista Zelia dugu. Zorionak biei. Itxoen bankua momentu baten guk bigarren finalerdia egingo dugutan. Mikel eta Ander, zuen txanda iritsi da. Animo! Beti bezala gorriarekin hasiko gara. Mikel beraz, hartu lekua eta animo! Haupa, Mikel! Bat! Bi! Hiru! Lau! Sartu ditu eta orain Anderren txanda da. Ander indarrakin. Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Oso ongi, Ander! Tira, bigarren finalerdia horrela geratu da. Mikelek 9 sartu ditu eta Anderrek berriz 8, beraz, bigarren finalista Mikel da. Guatzen danak aurrean, tira. Ikatza gora, ikatza bera, horrela geratu dira ikatz jaurtiketak. Lehenengo finalerdian, Izaskunek 5 sartu ditu eta Zelia berriz 8, beraz, Izaskun, kamiseta polita honekin jungo zara, barkatu Izaskun, kamiseta polita honekin jungo zara etxera, Eta lehenengo finalista, beraz, Zelia, zorionak. Txalo! Ikaragarria izue, bigarren finalerdian Anderrek 8 ikatzusketa sartu ditu eta kamiseta dotore hau eramango du, Mikelek 9 sartu dituelako eta berak jokatuko du gure final handia. Animo motel! Tira lagunok, badakizue txirrinda ikaragarri bat dagoela jokoan. Oraintxe finala jokatuko dugu, gu ikatz gehiagoren bilagoaz. Gero arte, bantxe gatoz, Nik kantu hori ez dut kantatuko. Oso kantu zaharra da. Lazkao txikiren garaikoa izango da hori. Txiribiton, kontuz. Ire erizpide artistikoekin, akabo gure karrera. Ara, beira, utzi management kontuak nire esku utzi, eta La Oreja de Van Gogh baino famatu hauak izango gaituk, egiten? Nasmen kontuak ire eskusteko, lehendik ere nahiko nastu gaituk eta, ni pentsar.
Nahasmen ez management, hau da, manager izatea, zuzen. Diru kontuak, gero Bai. trampa egiteko narru izendoa. Musika kontuan ez dakik ezer. Hemen, musikan aditu bakarra, neu nauk, Mirri katedratikoa. Eta bar. Aditu bakarra, esperto hutsa. Tira, Mirri, baina eskala musikala zertarako den ere ez dakik eta. Entzuna duzue, eskala musikala zerren ez dakidala, ez? Entzun. Do, re, mi, fa, pe, pi, no. Edo kalabazina bestera. Ez? Eta hil zer dakik, babolio, ornitorrinkoek baino desafino handiago egiten duketa. Hori ba? Do, re, mi, cappuccino! Orain, perfecto ba. Doraemon! Haze bondeju parea. Ara, begira. Zue bion talentua, Mirri eta Txiribiton, hutsaren parekoa da. 0 txokolatero. Zuen laguntzarekin enuke disko bat bere ere salduko. Ze bat, ez da disko erdia ere. Eta ize uste du ba, ondo abesten du bada. Metxedez, ire kakaraka horiek, samantineko zerriaren kurrinka, baina okerragoa dituk. Ago isilik meserez, Ni ik haua zabaltzen duanean, ba, aldakizte gertatzen zidan niri, tximinoak oroitarazten dizkidak. Hori xea izi, tximino biurri bat. Hori da. Ta izeri egiten diok barre Txiribito, ni ere oso txarra haiz, Txarra? Abestu ere ez duk egiten, Bak egiten duenik, balearen ultrasoinuak emititzen dituk. Hor konpon, Txiribiton. Begira, akabo, gaur bukatu dira gure publiko aurreko emanaldiak. Gaur bertan bukatu da gure karrera artistikoa. Kitxo, hementxe, Iruña. Akabo, gure fama eta ospeona, bai. Bukatu da. Akabo txaloak, eta autografoak, fokoak. Kitxo. Agur musikari, katxondeoari eta humoreari. Triste gaude. Ba, bolio alakoak. Akompaz! Triste gaude. Hori bai? Izue, ez algara akaso pixka bat prezipitatu, ez dakit. Mundu artistikoari agur esan aurretik, ba, azkeneko kantua egitea zaltzaiztu ondo iruditzen. Arria, behin batez, fundamentuzko ideia bat esan duk. Zuek ere konformatxau dute horrekin. Bestela, hemen geratzen magera isilik kanturik egin gabe, ba, aspertuko zareten oski, eta zapaburu horpegila geratuko zaizuen. Beraz, egingo dugu azken kantu bat. Ederki hau izango da gure despegida mundu artistikotik, eta kantu honekin gainera, zapaburua horpegila geratu beharrean, igela horpegila geratuko zaizuen.
Mesedez, mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera. Ordea, Zuhor eta ni hemen, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, utxita txikiak dira, kolore berde argiak, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, utxita txikiak dira, kolore berde argiak. Ara, tira, tira! Finala, finala! Finala! Ohoho! Iritsi gara finalera, ez gogoratzen aldezu ez zein den saria? Txirrinda, hori da! Eta gure finalistak, ia ba, alde batetik Celia de Goñi arbiztu dugu. Celiak esan digunez albaitaria izan nahi du, eta patinatzea, margotzea eta igerik eta egitea ikaragarri gustatzen zaizkio. Eta beste morroskonek Mikel Martínez du izena, Iruñarra da. Izkutaketara jolastea gustatzen omen zaio eta beldurrezko pelikulak. Aizue, niri beldurra ikatza nola jaurtitzen duen ikusita sartu zait. Hori da dotea motel. Aizue, ba Felipe besterik ez zaigu falta, beraz, datorrela, Felipe. Hasiko gara ba, finalarekin, Celia prestak zaude. Indarrakin emane eta punteria handiakin. Animo hasi naizunean! Aupa! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Oso ongi Celia etorrinera! Ia bat Celiak 6 sartu ditu eta ikus ezagun bat Mikelek orain zenbat sartzen dituen. Mikel, Aupa, Mikel, animo azkar zure txanda, hartu lekua eta aurrera! Bat! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi oso ondo, Mikel! Mikelek bederatzi sartu ditu guazen danak aurrera. Puntuak eta askar berriro ikusiko duguta. Ia ba, Celiak 6 sartu ditu, eta Mikelek bederatzi, beraz gaurko finalista Mikel dugu, finalista ez garailea, irabazlea, eta berarentzako eta Celiarentzako noski opariak hementxe ditugu. Celia bigarren postua, lortu duenez Celiarentzako motxila politau. Begirara motel eta Mikel ikatz jartitza ditu haitxu honek bizikleta eramango du. Txalo handi bat gure txapeldurarentzako. Hoixe, emango aldugu denak batera, bueltatxo bat bizikleta. Guazen ba, gero arte! Agur! penas. Horra ibiltzea, kanturik eta barregeriarik egin gabe, buruzoien kongresu batean, egotea baina aspergarriagoa duk. Hau beroa eta gaiztoa izgero, birri. Egia da, bira nola danak, hau xabalka, arrauzika, bira txiribitoni ere, perretxuko horpegia geratu saiok. Arrazoi duk, benetan. Musikari gabe, goibeldu egiten dira bihotzak, egia. Eta bizitza bera ere, aspergarria bihurtzen da. Hankasartzen galanta egin diagu, Arratsaldeon, arratsaldeon, Napoleon, agur eta ore, txirrimirri eta txiribiton artista famatuei. Gu orain artista oiak gara. Eskerrik asko. Artista oiak? Txantxetan ari zara? Ez, gu ja publiko aurrean ez dugu gehiago emanaldirik emango. Ez da txiribitonek ere. Baina hori ergelkeria galanta da. Zuek Benito Lertxundi baino ospetsuagoak zarete, zea Bustamante baino martxosoagoak.
hortan arrazoi, Ni bitza famatua nauk, Zer nahi duzu, Nire autografo bat, nire sinadura, edo nire argazki bat, edo nire arpegia duen kromo bat? Ez, hori utzi gerorako. Ara, entzun ondo. Ni Rock Effort naiz. Rock Effort musika manager famatua. Badaki! Zuzera euroak eta dolarrak, 100ka, 1000ka, milioinka dituzuna. Ez. Nahaztu egin zara. Hori Rockefeller da. Eta ni Rock Effort naiz, Rock Effort gazta bezala. Bani honik, Gazta ustelaren usaina zenuela, Tira, nire aholkua jarraitzen badituzu, mundu osoan famatuak izango zarete. Bai, eta jende guztiak, publiko guztiak berriro ere mirestuko gaitu, eta aur guztiek kantatuko dituzten berriro gure kantuak? Baita, Txinako azken puntan ere. Eta txinatarrek txalba ingo digute, eta txinatar guztiek hau bat etxesango dute, ali, mili lendakali, ali. Baita neuk ere, intxortatik Oregoneraino, ez da besterik entzungo. Ez dakit zer diozun potoloko koloa, baina zure aginduak ere beteko ditut. Bai, tira, ba. Orduan, dispuesto Roquefort jauna, noiz joango gera Hollywoodera? Sinatu kontratua eta gaur bertan bidaliko zaituztetaran. Ekarri kontratu mondeju hori. Nik tratuak horrela izten ditut. Dita! Euskaldun honitza da? Erki. Azkira, guazen mundu osoan famatuak izango gara zuen disko berriarekin. Inshallah, arabieraz, ala izan bedi. Inshallah!
Hemen dago kakusai zuen erregea, mirrita txiribiton betiko kalera, txirribidaliko dut kaka egitera, esangora kakusai zuen erregea, esangora kakusai zuen erregea. Ze kanta polita, ez da? Ba askoz politagoa izango da oraintxe bertan ikusiko duzuena. 3 payaso majaderu hoiek zuntzitzeko ideia zoragarria bururatu zain. Instrumentu hauek entxufatzen dituztenean, ipurditik deskarga sartu eta elektrokutatuta utziko ditut, seko! Eta orduan zerro jukatuko dugu denok? Gora kakusai! Traste hauek erabiltzen hasten direnean, palanka honi eragin, eta paralizatuta utziko ditut. Negozio hori bizitzeko irrikitan nago. Hori ere zinula, idan da kantari, zeren orduan beitu, kanpuan janari, neguan ez da geri, baldin ba ez da eri. Nahikoa txirri, txoro flauta hotz hori pixka zindu beharkoke, Bai? Badakit, orduan Amoña Martxelonen errezeta erabiliko dut, Esne bero, esne pelarekin, eztia hartuko dut eta ondo jarriko dut ezarria. Orain txinator. Hei, geldior! Luis Mariano. Osea, zuk ez duzu inolako potingerik behar? Non duzi duzue txiribiton tonto botolori? Txiribiton, prestaketak egiten ari da, estarria puntxuan ikuin nahi du. Ez da gizertarako, mutua data, seguruna astu ingo zitzaion. Mirrik ordea ez du bat ere prestaketarik egin behar. Beti, prest! Noiz hasiko gara? One through a party in the county jail. Prison man was there, they began to wait. Band was jumping and the joint began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing that. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Jopenas, txiribito, baina arroba horrekin Isabel Presley ematen du. Isabel, Elvis Presley, kontxo. Horixe, Felix Presley. Eta izte arraio egiten du piura horrekin, txiribiton. Hazen disgustu hartuko duen hementxe Roquefort jaunak. Ez, alderantziz. Oso egokia iruditzen zait, txiribitonen janskera modernoa. Zuek zarete itxura aldatu behar dutenak, txirri eta mirri. Potxoki itxura horrekin, ez zarete urrutira iritsiko. Ojo, Hemen, txirri da potxoki bakarra, Mirri munduko bailaxori guapuena, ederrena, jatorrena, atseginena eta prefektoena baita, Ez daukate zer aldatu beharrik. Begira, Mirri, ikusi, baina ni alegintxo bat egiteko pres nago bintzat. Bai? Ba, orduan, sartu kabina barruan, eta bere ala jakingo duzu zer den glamourra. Ni bada espadare, hor geratuko nahi xeratan. Enau sartuko,
Enau sartuko, txibiton, impiusiblea dak, gaon inventoriko honenarekin ere, mirri den baino politiagoa, ederragoa eta jartorragoa bihurtzea. Esaldegia. Ia zer dagoen hemen barrun. Ah! Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing. Oso ondo, txiribiton, atabalari bikaina zara, baina zuk ez duzu atabala joko, zuk pianoa joko duzu. Segi, segi. Oso ondo, ederki, baina pianoa ez da makilekin jotzen, pianoa atzamarrekin jotzen da. Gero, nik sartuko diot atzamarretan, seko utziko duen korrontea. Ala, segi entzaiatzen, txiribiton. Bien bitartean, ikus dezagun, zertan ari diran beste bi kokologoitia hauek. Zuekin mundu osoan famatua izango den izar paregabea. Txirri Txipristin aurrera! Bitxo gure txapurradata, bitxo, bere izena du. Bitxo, gure txapurradata, bitxo, bere izena du. Oso ondo! Eta orain, datorrela gure hurrengo artista gonbidatua, Mirri Superstar! Txirri, baina nora hua zuan bila itxura horrekin, zen nahi dukerri guztietatik, harrika botatzea. Agoitxilik, ez alduk ire horpegia ikusten, ala, ollategiko ollon loka dirudi, klo. Kakaraka. Klo. Kakaraka. Oso ondo. Estilo berri horrekin eta nire aholkuak jarraituz, seguru munduko antzoki guztiak jendez beteko ditugula. Seguru, zer, entrenatzen hasteko prest? Nahi duzunean Roquefort jauna. Tira, Mirri, zuk hartu gitarra elektrikoa. Txirri, zuk mikrofonoa. Taldeko kantaria izango zara eta. Eta zuk, Txiribiton, segi pianoarekin urrutira iritsiko zarata. Kaixo Iruñea! Gora Txirri Mirri eta Txiribiton! Baina batez ere gora mirri eta mirri! Tira, prest zaudete? Bai! Tira, bat, bi, hiru, lau! Roquefort jauna, zergatik moztu duzu ensaioa, Abi dago, Txirrik ez duela gure kantaria izateko balio, esalduzue nolako moskorra hotza duen entzun,
Akaso inspiraziorik gabe egongo nintzen, baina gauza bat egingo dut, Mentazko gozokia jango ditut, ez darria puntxu-puntxua jartzeko. Segituan nator. Aztiat uste, gozoki inozo batzuk ezer egingo dutene, baina tira, bake ederra emango zigu kalde inda. Tira, txirriko ospa egin duenez, orain guk entzaiatuko dugu. Bertzio instrumentala egingo dugu, Rotabile jauna, agia neu kantari ebanitz, Ixo, hemen neuk agintzen dut. Beraz, prest, tira, bat, bi, hiru, lau! Agur, Mirri eta Txirribito Nazkagarria! Bain! Ikusten duzu, ezta? Hirutik bi jokoz kanpo utzi ditu, da! Ierre sinula, idan da kantari, zeren odian beitu, kampuan janari. Ze, nabaritzen da, gozoki magikoien eragina, Txirri, sasoian ikusten zaitut. Beraz, entzaiatzen hasteko prest? Hauek ere majo daude, bi alpro hauek, orain loseko. Nekatuta zeuden eta lo egiteko baimena eskatu didat, Hau oso arraroa. Mirri eta Txiribitonek ez dute inoiz lorik egiten, siestarik egiten garai honetan. Berandu gabiltza, Txirri, hartu beste mikrori. Txipristin! Zerbait arraroa gertatzen da, ze Mirri eta Txiribitonek merienda jateko garaian ez dute inoiz ere lo egiten. Hemen, usain txarra hartzen dion diko ni, Txirri, entzaiatzen hasteko prest? Bai, nahi duzunean. Tira, bat, bi, hiru, lau! Gure txapurradaka. Agur, Txirri Nazkagarria! Nire deskargarekin desintegratu egin da Txirri txampiñoi zozomikote hori. Hobe, horrela ez dugu gehiago ikusiko. Eta nor izango da zuen errege eta idolo bakarra? Kakusai! Esan deno nirekin batera. Nola, naskatuta naukazue zuen. Gora, Kakusai! Azkenean sartu dugu tximaluzen azkagarri horiko bazuruan. Orain Mirri eta Txiribitoen esnatu beharko ditut, goxo, ba espere. Zikertatzen da hemen. Zirreti daukat horrelako buruko mina. Tira, Mirri eta Txiribiton, esnatu bizkor, arazo latza daukaguta, bizkor! Zabea hoitzein zakirri, mesedez, buruko mini sugarre zaukiat, Non da gru jere jaun kalamidade hori? Entzun, Roquefort horrek, azten nolako ziria sartu digun. Intxortako tximaluzea da, bera! Baina zaudete lasai! Lortu dut kutsa horren barnean sartzea. Beraz, zuek, zaindu ezazue ondo atea mesedez, iesi ez dezan, eta nik emango diot merezitakoa. Zoazte.
Ea kable hau. Kable hau horkoa denez. Hora lago. Hemen sartuko dugu. Eta... hori da! Eta orain... Muturratz, asomatu egimendik, bestela txikitu ingo hau. Aio Pelayo! Eta agur Benur! 1, 2, eta 3! Gertatu nen. Rock and rolla, rock and rolla, ai, rock and rolla. Txiriton, honek oraindik zerbait gehiago nahi di. Eman egurra! Itxura zaldatua dago, baina betiko usain nazkagarri berdina du. Horixe, merezi bezala, Iruñako udal zabortegira emango dio. Horixe! Bazepa! Iupi! Zen azka, hau dau, erreusaia. Gaztain erraldoi bat frigitu dutela ematen du. Gaztainek usain gozoa dute motel. Seguru, kiratxau toksikoa dela. Seguru, nire galtzerdiek botatzen duten kiratxaren atzekoa da. Ez gaztaina, ez galtzerdi eta ez pitzerdi. Usain iguingarri hau, intxortako tximalurzarena da. Nola, baina deabru hori hemendik handabil? Ez kezkatu Mirri eta Txiribitonek Iruñako udal zabortegira eraman dute eta eman diote berak merezitakoa. Ai, ama, aspaldian, eskerrak, aspaldian entzun dudan albisterik onena da. Kontxo, Jose Lontxo, berandutu egintzaigu. Tira ba, Pepitxo, deituzak txistuarekin gure Felipe, honezkero martxan iniltzeko igunduko gogoarekin egongo data. Hori da, gora Felipe eta gora Iruña! Gora Pepillo eta gora San Fermin! Gora! Gora! Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzea, gaur garamu ona etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe,